Ubik tabakalerako sorkuntza liburutegia da. Liburutegi honetan gauza asko egin daitezke eta besteak beste edukiak sortu. Hiru klabetan funtzionatzen dugu Ubiken. Ikasi, sortu eta gozatu. Ubik sorkuntza liburutegiko klabeak beti pertsonetan zentratuta daude. Guretzako klabea hiritarrak dira eta beraien artean ez dugu aukeraketarik egin, denak dira izango dira ongi etorriak Ubiken, ez dugu ez adinagatik, ez ezagutza mailagatik eta inolako desberdintasunik egingo. Ubikeko edukiek tabakaleran jorratzen diren tematikekin dute harremana. Berezko sailkapen bat sortu dugu. Helburu nagusia ulerkorra izatea izan da. Zazpi multzo nagusi ditu eta kolore batez irudikatu dira. Programa edukiak beste modu batea deskubritzeko modu bat da. Zenbait ekintzen bidez, bertan ditugun edukiak eta dokumentuak eta materialak erakusteko edo biztaratzeko aukera daukagu programarekin, ez? Badauzkagu hainbat espazio eta espazio bakoitza badauka funtzio bat. Badaude zona isilagoak direnak eta beste batzutan elkarbizitza naturalago bat izan daitekena. Badaude beste espazio batzuk, hola, txikiagoak, guk txokoak deitzen diegunak, bertan ikasi sortu eta gozatze aditzak bultzatzen ditugu. Hainbat helburu beteko dira, Ubiken irekierarekin, alde batetik sorkuntza nolabait hiritar orori hurbiltzeko aukera ematen digulako, ze bertan gauzak sortu ahal izango dira eta guztientzako eskuragarri egongo dira hainbat gailu. Eta bestalde, dagoeneko tabakaleran lanean dauden hainbat artistentzako ere bai, beraien ikerketetan nolabait sakontzeko aukera emango da, ez? Tabakalera kultur proiektu bezala osatzeko falta zen ezinbesteko pieza hau irekiko dugu eta guztien artean disfrutatuko dugu. Konbidatzen zaituzte. Ikasi, sortu eta gozatu.